Privilegio zuria. Oraingoan zuzenean, ariketa batekin hasiko gara. Itxi begiak eta irudikatu pertsona arabiar bat. Zenbat urte ditu? Zertan egiten du lan? Ikasketak ditu? Erlijioaren bateko sinestuna da? Non bizi da? Eta zenbat diru du? Ziurrenik askok irudi berdina sortu dugu. Eta arrazen bueltako estereotipo eta aurreiritziengatik gertatzen da hori. Estereotipo eta aurreiritziak ez dira naturalak. Eraikuntza sozialak dira. Eta badakizue beste zer den eraikuntza soziala? Arraza. Izan ere, gizateria bakarra da, etengabe nahastu eta mugitu dena, eta gure azal kolorea ingurune jakin batera egokitzearen emaitza da. Eta horregatik, hitz egiten dugu, arrazaz beharrean, arrazializazio prozesuez eta pertsona arrazializatuez. Hala ere, oraingoan beste eraikuntza sozial bati helduko diogu. Arraza bati besteen gainean boterea aitortzen dion eraikuntza sozialari. Atal honetan, privilegio zuria hitz egingo dugu. Privilegio zuria botere posizio bat da. Pertsona zuriek arrazakeria pairatzen duten, pertsonen aldean duten abantaila inplizitu eta sistemikoa. Zuritasunaren eraikuntzak pertsona zuria gizaki unibertsal bilakatzen du. Itxi begiak berriro eta irudikatu Guggenheim Museoa bizitatzera etorri den familia bat. Durangoko azokarako liburu berria aterako duen idazle bat edota ambulategian parazetamolak errezetatuko dizkizun medikua. Zuritasuna da normala eta boterea eta abantailak ematen ditu. Baina hori ez da hutsetik sortzen, privilegio zuria kolonialismoaren, esklabutzaren eta supremazismo zuriaren ondorioa da. Franz Fanon filosofo eta psikiatrak azaldu zuen gizartea bi eremutan banatzen dela. Goiko eremua izatearen eremua da, eta bertan humanotzat jotzen den populazio zuria bizi da. Azpiko eremua berriz ez izatearen eremua da, eta bertan ez humanoen kategorian sartutako herri arrazializatuak bizi dira. Hitz egin dugu lehenago ere, historia kolonialaz. Fanonen egitura jarraituz hobeto ulertzen da. Kolonialismoak pertsona ez zuriak ez gizaki bilakatu zituen, eta beraz, kolonizatutako jatorrizko herriak zibilizatu eta esplotatzea zilegi zen. Zuritasuna ez da kolore bat, eraikuntza sozial bat da. Fenomeno historiko eta ideologiko bat, sistema arrazista baten oinarria. Hala ere, esan gabe doa, zuria izateak ez zaituela besterako zapalkuntzetatik salbu uzten. Kapitalismoak edota sistema heteropatriarkalak pertsona zurien bizitzak ere gurutzatzen ditu. Bai, baina pertsona ez zuriei hori ez gain arrazakeria ere gehitzen zaie. Funtsezkoa da ulertzea pertsona zuriak privilegio zuriaren gaineko kontzientzia eta ardura hartu ezean, ezingo dugula guztiontzat justuago izango den mundu bat eraiki. Hurrengora arte!